asko igual behin baino gehiotan bitxatuko zenua, baino, bueno, nik memoria historikoan da ikun, enun asko pentsatu hemen lantzia eta tokatu zitzaiten arte, eta, bueno, bizi izan duena elkarrezketa batzuk eta inoztia, ba, guatu zitzaizkiten idea batzuk, kantatu. Isildutako erraiak beldurraren teoria bihurtu zaigu egia erdiaren ilobia naiz bertsio bakarra den eguneroko ogia berreskuratu nahi dugu
Alakun